zer moduzago, Benito? Ezan nahi dut, ja, bueno, sasunez, da zer modu sentitzen zara, edo... Zati diok hori. Zurrumurru asko da bilako, aspaldin Euskal Herrian. Azken aldi honetan gainera kantaldietan prensa aurreko ematen ari naiz. Bueno, lehenik Gabon, ongi etorri jet. Eta, bueno, ari nintzen esaten, duela 3 urte, agertu zen hor, zurrumurru bat, ez dakit nondik irten zen. Eta bintzat, gaxori jarri naute. Egunen baten asmatuko dute. Bueno, denona bezala. Baina, bueno, galdera zen, ze mozago eta erantzun behar diot, ongi nagoela. Ez dokamairu sortu zenean, denok nahiko pardilloa ginen. Ez genuen oso ongi ulertzen zertan ginen. Bide egiten hasi ginen, zenaz, eta bat batean, izugarrizko erantzuna hartu genuen herrietik, eta hori ze pasatzen den, ez da. Jode, uste genuen ez zela ez ere, eta, bueno, 20 launen aurrean, ahitoko ginela gure kantatxoai kantatzen. Pentsatzen genuen, bat batean, handa, hor, eta kantatu genuen garajetan, kantatu genuen obran zeuden eraikin egiteko hautsa eta zikina tarteko zela, hotza eta zikina korrientia eta hemen mikrofono txarrakin kute ginen, dana esaten zen ikarria. Berotasun etortzen zen hortik, jendeen ganditik, ikarrizko estan da izan. Horren, kontuatzen hasi ginen, gure pardillo izakera hartatik, zerbait importante egiten aiko gaituk, ez da? Orduan, bueno, hasi ginen baitere hori zela eta kezka berri bat sortzen hasi zen, energia berri bat sortzen hasi ziren, behar ginuen arduratu zer zen gure musika zarra, zer zen gure historia, zer zen nolabiteko esateko gure egoera politikoa, eta zergatik ginen horrela, eta hori dena, eta hortaz hasi ginen pixka bat. Eta, bueno, nik oentxe dioten guzti hau, hemen gaurko solasaldi honetan dioten guzti hau, handi datorkian eri, Ni beti esaten dut, ez dokamairu nezako izan zen bataio bat. Ni hasiera batean nintzen, kantatzea gustatzen zitzaion Oriotar gazte bat, eta kantatzen dituen gara harteko pop musikako gustatzen ziken daiek, eta nire euskaratzen dituen nola behite, inglesez osetozenen ikartzen duen ere historia, eta ni horrela zinitzen eta bar, ez? Beti kontatzen dut, oso ezaguna da. Eta horrela nintzelaik, orduan ebazen, oti bat, Donostian, hor bella sartezen egiten zen, eta ara aurkeztu nuen burua, eta lehen aldiko Lago de España antolatzen zuen. Eta, bueno, ongi bilin zen, eta, bueno, aipatzen zuten, letra honditan, ere izena eta bar, eta horrean egoela, Mikel Laboa deitu ziren. Koño, Katalunian ari zela zerbait gertatzen, kantu berriekin eta bar, katalanez eta bar, eta horreko zerbait nahi zutela Euskal Herrian egin. Eta han ikasten ziren zenbait ikaslek nahi zutela hori honeatu pixka bat esperientzia hori, eta akusi nahi zigutela, eta ez da gizera da, bilera batetan joan nintzen, tutik ulertzen, ez? Bueno, beti zaten dut, anegotan moda, bilera kajazarra arratoia pasatzen ziren, kursaleko gazpi batean, lehenko kursazarrean, pasatzen zen da kajazarrak, ez da gizera, han jende pila bilduz, oantxe bat azten zen poesia bat irakurtzen, horako den txalapartari batzuk hasi zero egiten, horako dena pez zar bat, txile-txuri bat, besotan, eta guzti txatxatxak kantatzen hasi zen euskeaz, eta gero beste bat Eliza Pobrea kantatzen, Julen dekuna zen, eta ze kristotan sartu nahi eta bar. Baina beti bat zen zerbait, nire barruan, esaten, bueno, urrenko bilera inen dugu alako egunetan. Eta esaten, bueno, ez diat tutik ere ulertzen hau, baina etorreko nauk. Eta horrela, eta bilera batek ekartzen zidan, beste bilera bateko juteko grina, eta pixkana jendeak kanporatzen aizen, filtroa pasatzen aizen, eta gelitu ginenak, goiek. Azkenean gelitu ginenak, eta orduan, hasi ginen baitare gure arxiboak eta gure gauzak egiten, hasi ginen munduan interesante iten zitzaizkigun diskak biltzen, Ameriketako protesta kantaren diskoa biltzen, liburu zarrak gure historiarenak eta kantutegi zarrak eta hasi ginen biltzen, eta hasi ginen pixka formatzen guzti horrekin. Eta gero tarten etortzen zen, gure emisario politikoa, eta ematen zigun repase bat, eta nigan eta bestegan pentsatzen dut, gure kontzientzi nazionala egia esan, horren sortu zela. Osea, ez toka mailu importante ez da, izan guk kanporatu dugun da herritarre jaso du mezu, izan zen guetzako oso importante izan duzen, gure formazioako ez.
gure hazkuntza, zentzunetan orduan hasi zen. Eta derez denek, baina batzuk jarraitu dugu pixka bat, garai hartan markatzen ziren printzipio ideologikoak eta estrategikoekin eta jarraitu dugu, eta 50 piko urte hortan aditu gela eta barrez. Horratik diogu nau, guzti horrekin. Zertik esperientziak esaten digulako, zerk ez duen zer egingo, eta beti gauzatu da horrela, espero zen bezala, ezin baita. Osea, ni gaua heltzean, ez nago ziur ilargila ikusiko duten, liteke, estali eta bar. Baina ziur egun iteke, eguzkia ez dutela ikusiko. Gure zezu? Azkien hor ezagura batek ematen du eta esperientzia batek zer ezin dan gertatu, ez da? Politikan ere hola, zerk egiten duzu, ondorioa bakizu zer izango den, o zer ez den izango, gure zezu? Eta hori, adibidez, joku hori nik biti oso presente ukidut, ez? Gauza begiratzeko garaian, ez da? Bestela ezin diogu lertu, ez? Baina zerbait esan nahi nuen honen ondotik, zer esan duk? Lete, laboa, ez dokamairu. Bai, ontan etorren. Urte, lau, bat urte pasagin dituen elkarrekin, oso ongi, ni beti esaten dut, ez dokamairu izan zela esperientzi benetzako iziarria. Eta puskatu zenean izan zenetzako trauma bat ikaragarria. Oso gaizki pasan nuen. Oitu ginen hori esateko elkarrekin egoten, elkarrekin kantaldi egiten, elkarrekin bilerak egiten, bilera ondoren mokotxo bat egiten, elkarrekin eta bestea da. Dena elkarrekin egiten hasi, oitu ginen eta batean, plast. Ondorioa, hemen ez nahi luzatuko eta bar, baina hasi zirela hain zen garrantzitsua eta karismatikoa eta importantea talde hori herrian, hasi zirela, garai hartako Felipea deitzen nituenak, eta txinoak, protxinoak, eta ez dakizera hasi zirela, denak inguratzen eta Siria sartzen daku, errekuperatu nahian, beren aldea emanez, eta guk resistentzia jartzen badima genuen, azten ziren esaten burgesa ginela, eta ez dakizer, garai hartako izaldiak entzuteko ziren. Euskera, burgesen hizkuntza, omen zen, baserritarrak mantendu dutelako. Eta aldiz, espainola omen zen, iraultzailea, hizkuntza iraultzailea, ezker margen, hau da, ezkerraldeko langile proletarioaren hizkuntza zelako. Horrelako pitokeriak zematen zuen ditugun. Noski, ezpa ginen behar bezala ornituak gauzo bekiko, behiraz non bukatuko genuen guk, ez da. Baina, hasi zinola, eta gero jarri ziren buzuki eta txoriki, eta horako esaten, ez? Gun metafora bezala asko erabiltzen duen txoria, Franco bizi zen, txori erabiltzen genuen, metaforak egiteko eta bar. Ego beste batzuk hasi ziren ez dakiz zer, eta orduan gu ginen txorikiak, eta behar ziren buzokiak, ez? Buzoa, langileria eta ez dakiz zer. Horrako pitorik azkenean, beti sortzen den, Espainiaren agenteak ikusten dutenean zerbait, honen jabein behar dugu, gure gana ekarri behar dugu. Hori hasi zenean, erreserbo txarrak taldean hasi ziren, markajeak ez dakiz zerbak izerra, eta pikotara juntzen, 3 hilabeten buruan, pikotara juntzen, eta bakoitza bere bidetik hasi zen orduan. Eta bakoitza bere bidetik hasi zenean, begi esan harremanak oso, nola esango nuke, zian, nola esaten da, oso limitatuak, hombre, kaixo, ez dakiz zer, eta gehien ez dakiz zer, naldi bat inda, baina harreman jarraitu bat, ez? Zatik, errezelo txarrakin eta inpresio jeloskorkerikin eta horrako gauzekin bukatu zerako guztigu, ez da? Orduan beti gertatzen dena, orduan bazien errua zutenak eta arrazoi zutenak, betikoa, eta alderantziz, beste batzu pentsatzen zuten, beste, zatitu zazu eta irabaziko duzu.